Arikala da Euskaltzaindiak mintzola egitasmoan bitartez Mondragon Unibertsitatearekin eta ikastolen elkartearekin batera martxan jarri duen proiektu bat ikasleen lagunarteko hizketa sustatzea helburu duena. Horretarako material didaktiko ezberdinak prestatu dira, bai gela barruan modu informal batean lagunarteko hizketa hori lantzeko, baina baita ere aisia esparruan. Eta esan behar da Euskal Herriko 10 ikastola ezberdinetan garatzen ari garen proiektua dela, bigarren ikasturtean dagoena gaur-gaurkoz, 3 urteko ikerketa bada, eta holaxe deskribatuko genuke zerren Arikala. Ezinbestean, bai, azken batean, ikastolen elkarteko hezitzaileen bitartez, 10 ikastola hauetan, ikasleen hizkuntz jarrera portaera horiek behatzen ditugu, aisia esparruan, bazkal aurreko osteko denbora tartetan, jolas garaietan, hor neurketak egiten dira, bai, eta hortik jasotako informazio hortatik, ezagutza horretatik, ikusi beharko da ze ibilbide edo ze garapen izan dezakeen eta ikastoletako hizkuntz proiektutan ere ze leku izan dezakeen. Nik uste euskalduntze horretan, euskal hiztun oso bilakatze horretan, ezinbesteko ekarpena egiten diola, eta hiztun kontziente, koherente eta kompetenteak nahi baldin baditugu, berariaz pentsatu eta antolatu behar ditugula ere, gela barruko jardunaz gain, ikasleak lagun artean dauden momentu horiek, ez? Berebiziko garrantzia dutelako, eta kontutan hartu behar dugulako, asko jardunak gutxi gora bera, beraien jardunaren 80% hartzen duela.